Kaixo guztioi, hemen gaude ariketa berri batekin, gazen nahaztekin, eta horrean guazaten digu. Bonbona batean, honetan, hidrogenoaren eta nitrogenoaren nahazte bat daukagula. Hidrogenoa eta nitrogenoa. Masaren 140ean. Azpimarratu dut, hau delako ariketa honetako gakoa, eta ikusiko dugunez, masaren komposizioa da 100 ematen digutenean, kontuz. Zaten diguten, nahazteren guztizko presioa 800 mm bat dela. Eta eskatzen digute zein den, bakoitzak eragiten duen presio partziala. Gogora ekartzen ditugu aurreko bideotan baita erabili ditugun formula edo ekuazioak, presio partziala ezagutzeko behar dugu presio totala ezagutzen duguna eta baita ere gaz bakoitzaren frakzio molarra. Beraz, lortu beharko duguna da frakzio molarra. Baina frakzio molar hori lortzeko jakin behar dugu gaz bakoitzaren mol kantitatea eta baita ere mol kantitate totala. Hau da, ontzi honetan daude mol kantitate totala. Lortzen badugu hidrogenoaren mol kantitatea eta nitrogenoaren mol kantitatea, batuketa egin ez lortuko dugu mol kantitate totala. Beraz, lortu behar duguna da bakoitzaren mol kantitatea. Ariketa batzuetan ematen digute zenbat masa daukagun bakoitzetik, adibidez 4,2 gramo edo 5,7 gramo, eta horietan masa molarra erabiltzen erraz lortzen ditugu ene. Baina honetan ematen digute masa komposizioa, eta masa komposizioa ematen digute esan gabe zein den guztizko masa, beraz ez dakigu zenbat masa daukagun bakoitzetik. Argi izan behar duguna da masa komposizioa eta mol komposizioa ez dela berdina. Aurreko bideo batean esaten genuen volumen komposizioa ematen digutenean, baina ariketa honetan ez digutera ematen, baina volumen komposizioa ematerakoan mol komposizioaren berdina dela. Beraz, hemen masa komposizioa eman beharrean volumen komposizioa emango baligute, 140 hauek adierazten dutena da frakzio molarra kasu bakoitzen izango zela 0,5 eta 0,5. Eta hauek 160 eta 130 izango balira izango zen 0,7 eta 0,3. Baina hori bakarrik balio du volumen komposizioarekin. Masa komposizioarekin erdiko pausu bat egin behar dugu. Hau da, masa eta molak ezin ditugu berdindu, aldiz volumena eta molak berdindu alditugu nolabait esan da. Egin beharko dugu, erabili beharko dugu, bakoitzaren masa molarra jakiteko zenbat mol ditugun. Naiz eta ez ezagun bat geratuko zaigun ordantzan eta ikusiko dugu zer egin horrekin. Bale, mola kalkulatzeko masa, gaz bakoitzaren masa zati gaz horren masa molarra. Masa molarrak taula periodikoan bilatu dituzue edo ariketak batzuetan emango dizkizue. Hidrogenoarena bat, nitrogenoara mala. Poratu hidrogenoa H2 bezala eta nitrogenoa N2 bezala agertzen dela, beraz masa molarrak izango dira pi eta 28. Zer da egin behar duguna? Esaten digute masa komposizioa 140ean dagoela. Horrek esan nahi du hidrogeno masa eta nitrogeno masa berdina izango dela. Bai, 140ean dagoelako. Ez berdina izango bazen 120 eta 130, ba, ezin izango genuke esan daukagula M masa hidrogenoa eta M masa nitrogeno. Esan ez bi masa hauek berdinak zirela. Beste zerbait egin beharko genuke. 100 hauek berdinak ez balira. Baina kasu honetan nola berdina diren, esaten dugu hidrogenoaren masa dela M, bai, ez ezagun bezala, baina letra bat jarri behar dugu. Gero joango zaigu, baina jarri behar dugu. Eta nitrogenoaren izango da M. Zergaitik, orain, nitrogenoaren mol kopurua izango delako hidrogenoaren mol kopurua izango da hidrogenoaren masa, hau da M, ez dakigu zenbaten baina M, eta hidrogenoaren masa molarra kasu honetan bi, beraz, molak izango dira M zati bi, eta nitrogenoaren pekin berdina baina M zati 28. Eta mol totala kalkulatzeko egin behar dugu hau gehi hau, eta hemen letrak agertzen dira, eta letrak agertzen direnean normalean akatzak agertzen dira. Kontuz, M zati bi gehi M zati 28, batuketa bat da, zeinetan izendatzaileak ez berdinak diren, hau lehenengo debeatzen edo bigarren debeatzen ikusten da. MKT egin beharko zue, 2 eta 28 arteko MKT 28 da. Beraz, hau berdin mantentzen dugu eta eskerrekoa 28 jartzeko, nola bidera malau egiten dugun izendatzailea, bidera malau egin beharko dugu zenbakitzailea, 14M. Orain bi izendatzaileak berdina direnez batuketa egin dezakegu, 14M gehi M, 15M zati 28. Beraz, ezagutzen dugu, zein den hidrogeno eta guztizko mol kopuruak M letraren pean, hau da M agertzen da hor, eta baten batek esango du, baina M badaukagu, zer egin dezakegu orain. Frakzio molarrean N-ak zatitzen dira, beraz M-ak joango zaizkigu eta zenbakiekin geratuko zaigu. Interesatzen zaiguna ez da mol kantitatea baizik eta frakzio molarra. Horregatik sartzen dugu letra bat, bai, zeinak ez digun ariketak eskatuko balu zeintzuk ziren hidrogenoaren mol kantitatea, arazoa.
datuak falta zaizkigu, eta ezin izango genuke ariketa egin. Baina ez da ez dezkatzen digutena baizik eta presio partziala, eta nola presio totala daukagunez, frakzio molarra kalkulatzerekin nahikoa daukagu, eta frakzio molarrean molak, hau da, substantzia baten molak, gaz baten molak, zati mol totalak agertzen dira. Eta nola bai batean eta bai bestean M agertzen zaigun, zatik eta hidrakoan M-ak kanpora joango dira. Orduan, hidrogenoaren frakzio molarra izango hidrogenoaren mol kantitatea, zati mol kantitatea dutela. Hau, aurretik ikusi dugu zela hidrogenoaren mol kopurua, hau da, guztizko mol kantitatea, zatik eta goitrakoan eta zatikiak agertzen diren goian eta behan, gogoratu, egin behar direla da, goikoa eta bekoa gora doaz, eta erdikoak erdira doaz. Orduan, M bidera hogeita sortxe gota sortzi M, bi bidera maost M, hogeita marre M, M-ak kanpora doaz, eta erdien zaigu, hogeita sortzi zati hogeita mar, zatik eta hori egiten mauzuek, usteiko duzue, ematen dizuela, 0,9 iru periodo. Eta nitrogenorekin berdina, baitere, kolero esatuko ditut, kanpokoak dira hogeita sortzi M, eta barrokoak asunetan dira hogeita sortzi bidera maost M. Egin dezakezue kalkula gai horrekin, bai, fijatzen mazarete, hogeita sortzi eta zagozte kanpora, M eta M kanpora, eta geratzen zaigu, hauek biak joaten direnean, goien ez da zero geratzen, kontuz, bat geratzen da, zatitzen ari gerelako, orduan, hauei biei aukentzerakoan, bat geratzen zaigu goian, behan amabost, eta zatik eda eta hau egiten mauzue, ikusiko zue, hau dela frakzio molarraren balioa. Ezagutzen dugu, beraz, gaz bakoitzaren frakzio molarra, ezagutzen dugu presio totala, ba presio partziala kalkulatzeko, biderketa batekin, nahikoa izango dugu. Esan bezala, biderketa egiten dugu, bakoitzaren frakzio molarrarekin, presio totala ezagutzen dugu, eta ikusten dugu hidrogenoak egiten duen presio partziala dela 746,77 mmHg, eta aldiz nitrogenoak egiten duena direla 53,13 mmHg.